Wowplay ezagutu nahi duzu, beitu. Azkenean, lehenengo mailetan egiteko eta algoritmoei, pentsamendu konputazionalari hasiera emateko aukera ezin hobea da, gainera desentzufatua da. Zuk bandera, hasieran leku batean jartzen duzu eta adibidez imaginatu erronka dela, ez dakit kasu honetan laranja edo hamburguesaren ogia hartzea. Umeek blokeekin pausu desberdinak izango dituzte, hori aurrera, eskerrera eta lekuak esateko eta horrela erronka lortu duten. Eta poliki-poliki letra jarrita osagai guztiak eskuratuko dituzte. Beraz, ideia oso ekartu alduzu, eskola guztietan blokeak ditugu, holako pegatinak ere osatu alditugu, pegatina oso simpleak, norabideekin, agian gometxekin sortu daitezke, eta umeei pausu horiek esateko nire ustez oso aproposa da. Animatzen bazarete, eskratxeri hasiera on bat emateko, hastapena emateko, aproposa da. Informazio gehiago nahi baduzue, gogoratu deskribapenean daukazuela. Izan ere, web orrian ikusten baduzue, pilo bat gauza interesgarri agertzen dira. Gainera, adin gehiago agertzen dira nik azaldutakoarekin batera. Eta beitu zein den kontua, desentzufatua dena, seme-alabak pantaietatik mantentzeko adibidez. Aukeratu dezagun nik esandakoak 5-8 urte artean, ikusten elektrizitatea, mekanikoa, promozio. Adibidez hau da nik komentatakoa, baina gehiago dituzuen, baduzu ikusi. Beno, interesgarri ingo zaizuelakoan beste bat arte.